Ez, aurkezten forma, jasabali dago, jazetako zirekitze zeremonia, igual konversazio bat egin ez, baina, nahi bakarrik esan gure dut, liburu hau behintzat ez dut egin nekielako, baizik eta aldera bez, enekielako, ez da. Bultu nintzen, laro hitik kanpoan egon ondoren, duela 2 urte Euskal Herrira, eta Markosen ni joan nintzenean zituen 6 urte, ez da? Edo 4 urte. Da orduan, nik ez dut bizi izan Markosen belaunaldi hori, bera joan da gero bultu nazni, eta orduan liburu honen asmoa eta pentsatzen hasteko orduan, nik konturatu nintzen, nuela ezagutzen, ez Markos personalki, ez bere belaunaldia, eta belaunaldi oso, sasoi interesanteak bizi izan dituen belaunaldia da, ez da, filosofoak, Zizek, interesanteak deitzen dituena, sasoi konfliktibo, ez? Txinan madarikazio bat zegoen, bizi ditzazula sasoi interesanteak. Maldizio bazan, deseatzen, gerrak, zikloiak, gaixotasun izurriteak eta sufritzea desiatzea zen, ez da. Da, sasoi interesante, Markosen bizitzabe, sasoi interesantetan gertatu zen, eta herri berezi batean, Ermu moduan, eta, niretzat liburu hau egitea izan da, ikasketa prozesua, zer pasatu zen nien denboran, ez da. Eta oso ondo pasatu du, sasoi interesante, sasoi txarretan gauza positibo asko gertatzen da, eta bereziki Markosen bizialdian, da Markos bere baitan, egoera zailetan bizi izan zen, da aldi berean energia sortzaile asko erabili zuen, ez da. Eta orduan, nire ustez, Markosek indar sortzailea eta indar eskuzabal handi bat desplegatu zuen bizitza guztian, ez da. Militantzia soziopolitikoan, militantzia sortzaile horretan. Eta niretzat, lan guztia egin ondoren eta nire gelditu naiz idea batekin, eta da iruditzen zait Markosen bipolaritate horretan, eskizofrenia horretan, gaixotasun horretan, eraren batean ikusi dute representatuta gure herria, ez da? Gure herri moduan ditugun arazoak, ez da? Arazo politikoak eta kulturalak, gu daukagun bilinguismo, egoera soziolinguistika arraro hori, ikusi dute pixkate representatuta Markosen gaixotasunean, ez da? Psikoposis monologo horretan nire ustez berak egin duzan pixka bat hori azaltzen, ez da? Eta hori herri txiki baten moduan, da egoera egitura oso hain asimetriko honetan, ez da, botere handien alboan dugun gure egoera, nire ustez eraren batean Markosen bizitzan eta obran ikusten dut isladatuta, ez da. Eta, hori, niretzat Markos azkenean bere obra eta hainbeste kartel, hainbeste anagrama, hainbeste grafiti eta guztiaren ondoren ikusten dut genio bat bezala gaixotasun batekin, eran batean denok kaltetu eta gauden gizarte batekin konparatu ditekena, eta hori, bizimodua zaila dela,
ikusten da bere bizitzan, eta gure herri nola ezean, eta aldi berean, badaukagula zer egin, ez da? Eta badaukagula, hizkuntza bat altxor bat dena, edo altxorrago izan daitekena, eta badaukagula gizarte bat ere, kausa merezi duen kausekin, ez da? Eta orduan, nik ikusi dut pixka bat representatu da, Ermuako espiritua deitzen dena komunikabideetan eta boterianen ejerzizio horren kontra, Ermuko beste espiritua Markosengan, beko jendeak egiten duen ahalegin sortzaile eta horretan ikusi dut edo uste dut ikusi daitekela, ez da, hori nahi nuen zen, galdera gero.